zure pertsonai hori pertsonala. Ba ez animali bat aurkitu behar da. Zure pertsonai hori ilea aldauka. Ezberaren azala leuna data. Zure pertsonai hori marrazkia da. Bai eta telebistan agertzen da ara. Zure pertsonai hori pandera da. Oianean daudenak hobe bertan laga. Zure pertsonai hori telebistan asko agertzen da. Bai horregatik handa famatua bera. Galdera egingo dut eta ala balitz. Dakienak erantzun hau dela. Arbelean idatzita badago neska bat. Ba ez kasu honetan, nik daukat gizon bat. Telebistan ikusi alduzuzun noiz bai. Ez neri adinean urrun geratzen zait. Zure pertsonaia kirolaria da. Hobe matematikan zentratzen bazara. Zure pertsonai horrek iletxuria du. Bai hile horregatikan ere da famatu. Zure pertsonai hori Albert Einstein da. Bai asmatu duzue, pertsona zen bera. Bueno, zuen, badakizue ariketa honetan egin beharrekoa da, 60 segundu edukiko dituzue puntuari erantzuteko. Nik banatuko dutxue txartela eta lara lara la lara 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 lara. Doinu hortan 60 segundu edukiko dituzue. Ados? Sarri biltzen alzara bideo jokoetan. Bai, baina bakarrik asteburuetan. Bueno, bikote, zuentzako puntua hauxe da. Mendaron famatua da txokolatea. Eta horregaitikan gustatzen zait jatea. Askotan erabiltzen alduzu mobila. Bai, baina beti nago mobilaren bila. Mikrofonoan jartzen alzara urduri. Bertsoak abestean, ni jartzen naiz txuri.
Hauxe zure puntua. Kirol, ingles, musika, agenda beteta. Bai, baina ni behar dut aldaketa. Zure puntu hau da. Irakurtzen alduzu pixkat egunero. Bai, baina irakurtzen dut afaldu eta gero. Atzetik bazenitu, 3 txakur zaunka. Ni joango nintzen etxera presaka. Bide gorrira sarri joaten alzara. Multikirolarekin joaten naiz bertara. Zuretzako puntua, aurkituko bazenu norbaiten kartera. Nik emango nioke bigarren aukera. Meriendatzeko zer da jaki goxoena. Niri ematen dia txorixoak pena. Txintxo portatzen ote zara klaseetan. Bai, baina ez dut arreta jartzen batzuetan. Ondo konpontze alzara Anaia Rebekin. Beti ukitzen ditugu borrokak elkarrekin. Zuretzako puntua hauxe da. Irakurtzen alduzu pixkat egunero. Nik irakurtzen dut astero. Hau da zuretzako puntua. Zarautzera joaten banaiz oporretan. Murgilduko naiz nola ez ba olatuetan. Zuretzako puntua hauxe da. Erabili alduzu noizbait hegazkina. Bai, baino gero eman dia tripako mina. Dirurik ba alduzu itxulapikoan. Horiek dugu apurtutakoa. Litxarreriak jango banitu goizero. Arrimara bituko beharko nitun gero. Ze musika da gehien gustatzen zaizuna. Niri gustatzen zait gehien ezaguna. Zer moduz egin duzu azken azterketa. Nik orain faiatu dut azken biderketa. Nik emango dizuet txartel bat bi honekin, errimatzen duten bi honekin. Eta zuek historia motxoak asmatu beharko duzue, ama begira zazu denuen. Ados? Zuretzako honak dira problema linterna. Zuentzako galduta, beldurtuta.
Zuretzako karabana plana. Zuentzako zaporea hobea. Zuentzako galduta kulpa. Zuentzako ostirala mundiala. Zuentzako partikularrera parkera. Eskalada ikara kopiatzen konturatzen. Hauek dio honek. Galduta kulpa. Amaren koiala dago galduta, eta niri bakarrik bota dia kulpa. Zuentzako oinak ariketa herrieta. Gaur goizean euki luzaia ariketa, gaizki eginda gero Maria Rieta. Lai, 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 Maria Rieta. Lai, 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 Maria Rieta. Zuentzako oinak ostirala mundiala. Gogotsu bainago izateko ostirala, espero dut izatea egun bat mundiala. Zure oinak konturatzen kopiatzen. Gaur azterketan nagoen kopiatzen, eta nire joa zegoen konturatzen. Oinak dira karabana plana. Gaur goizean erosi dut karabana, eguneroko dauka kriston plana. Olat zure hitzak plazara, algara, jada, gara. Lagunekin geratzeko ordua jada, kalera joateko geratua gara. Antxe botako ditugun mordual gara, eta geratu gera joateko plazara. Zuretzako hitzak musika polita. Nire aitzitza jartzen du kotxean musika, eta nik esaten dut ez dela polita. Zure hitzak zakurra, muturra, ezurra eta beldurra. Gaur nire etxera Gaur nire etxera du da nire sakurra, eta egin ditainka bere muturra. Gero eman diot kriston ezurra, eta behar aukiko dut kriston beldurra. Zuretzako hitzak labean, sukaldean. Ni gaur ipini du oiazkoa labean, eta erotu egin zait nire sukaldean. Bueno, bertsolariak kasu hontan egin beharko dozuena izango da, nik jarritako egoera bati buruz kopla bat asmatu beharko dozue, sortu beharko dozue, eta horretarako 60 segundu edukiko dituzu. Hau da zuentzako egoera. Bertso txapelketa batean, aurten, txapeldik ez ematea erabaki dute. Eta irabazlearentzako saria aukeratzea zuen esku utzi dut. Emango aldiegu saria, eta ematekotan, ze sari emango diogu irabazleari. Nire uste saria eman behar diote, kopa edo medaia ez dakit
zerrote. Lehenengoa hartuko du domina, eta bigarrena hartuko du mina. Nahi balin baduzu ekopa urrezkoa, ez ematea baino nagoa. Lehena gelditzen dena eramango du eskuan kopa, eta bigarrena gu guztien besarkada. Ni emango nien tabernako bonoa, holan beteko zien beraien ahoa. Bertsolari honenak ez dauka domina, barkatu lehenari egin badiot mina.